Eli Pagolarekin geldituko dituzu makinak Naiz Irratian. Gaur baten faltan 3 gonbidatu ditugu agurtzeko, batetik Angel Gaio, Maider Arginda eta Mikel Atxega, Mondragon Unibertsitateko Industria Prozesuetako Ekoteknologietako graduko irakaslea lehena eta ikaslea dira, beste biak ongi etorri hirukote. Kaixo, egunon. Ekoteknologiak eta lantzen dituzu eta lehenengo galdera horixe bera, zer da ekoteknologia, zertan datza? Nahiko gauza klasikoa da, hitzak berak esaten duna, teknologia parteak gehiago hartzen du. Guk hemen Galarretan eskaintzen duguna da gradu bat teknologia industrialetakoa. Bizitza guztian bertan egon dena, eta segureski guraso askok ezagutzen dutena ingenitza industriala bezala, holan deitzen zitzaion. Gaur egun teknologia industrialak deitzen zaio. Guk horri, gradu klasiko horri, gehitzen diogu eko hitz edo atzetitz hori, ezta? Eiten duna da, bizitza guztian eindan parte horri, ikuspuntu ekologiko, jasangarri, batzuk ekonomiko esaten dute baita, ezta? Eko hori esan nahi du, ekologia edo ekonomiatik datorren. Orduan, bizitza guztiko kontzeptuak garatzen ditu, baina ekstra hori gehitzen dio. Teknologia industrialak egiten duten gauza berdina egiten dugu, hau da, ez dugu ezer berrikan asmatzen, gure helburua da gauzak fabrikatzen ikastea, gure inguruko industriek egiten duten gauza guztiak egiten ikastea, edo, hori da behintzat hortan saiatzen geha, ez dakik gero lortzen dugun edo ez. Baina beti ikasketa hoiei gehitzen diogu ikuspuntu ekologiko bat. Zertan, oso modu ezberdinetan, batzutan saiatzen gera efizientzia beten, simplemente, energia gutxiago erabil daitela, beste batzutan material berriagoak edo egokiagoak erabiltzen ikasten dugu, batzutan izan daiteke birziklagarriak izatea, adibidez, beste batzutan izan daiteke beraien bizitza oso luzea izan dadila, hau da, agian ez duz eta birziklagarri izan behar, baina lortzen baldin badugu produktu batek 100 urte irautea, agian urte bete irauten duen eta berrerabilgarria dan beste bat, baino jasangarriago izan daiteke, ezta? Hori alde batetik, hori esan dezagun ingenieritza partei dagokionean. Eta gero, horren inguruan, bai ematen ditugu alako, ez dakik klase da nitza edo mezu batzuk edo, gure helburua da ikasle hauek edo gazte hauek izango dizenak etorkizunean gure inguruko enpresetan ibiliko direzen horiek, eukin dezaten nolabaiteko sentimentu bat barruan beti jasangarritasunari begiratu inbertsaiola, ezta? Eta gainera, jakin dezatela jasangarritasuna ez dekola nolabaiteko lehiarikan ekonomiarekin. Hau da, gauza berdeak, gaur egun esan da moduan, ez da gauza garbiak egin ditzakegu, kostua berdina izan da, produktu berdina lortuta, erabiltzaileak ia ez dula nabaritzen inolako diferentziarikan, baina bai guretzako gizarte bezala, bai zantzagun planetarentzako askoz modu garbiago batian, ezta? Ez da oso erresa saltzeko, batzutan zeitan dugun ikusita erresa ikusten da edo garbiago ikusten da, baina hortik handoiek itzi bera. Hori da, batzutan kontzeptu zabalek azalpen luze xamarra izaten dute. Egungo prozesu industrialetan dauka lekurik ekoteknologiak edo, naiz eta praktika klasikoa izan teknologiaren aberak, ekologikoak dauka egun presentziarik prozesu industrialetan? Bai, asko, eta are gehiago, ziur nau batek esango dula, gure enpresan hori iten dugu duela 50 urtetatikan. Gu beti saiatu gera aldik eta material gutxiena erabiltzen, azkenean hori guretzako dirua da, edo eta beti gabiltza energia gutxia erabiltzen saiatzen, berriz ere hori dirua da, eta bar, ez da. Ikuspuntu hortatikan egia da, enpresa batzuk hori duela iaia mende bat badabiltza alakoak egiten. Baina beste asko kostera, edo ez dute bide hori ikusten, edo batzutan buruan daukaguna da, hori saixamarra da. Gugoi ez betiko gauza sinpletxoak eitera, betxu kostuan berdina da, eta ez baldin bada horren garbia guri bosta xola.
Eta badaude gauza asko, batez hasieran esandakoan, ezta? Bai materialen eta teknologien ingurun, erabiltzen dituzun fabrikatzeko moduen ingurun, nun gauza berdina lortu dezakezu, bi bide guztiz ezberdin jarraituta, bat askoz garbiago dana, ez dutzuna lan gehiago suposatzen, ez dizuna diru gehiago suposatzen, azkenean onar dezagun, industriak hor daude, eta industria askok nahi dutena da dirua lortu edo lanpostu batzuk mantendu edo dana alakoa. Eta askotan, ezagutza faltagatikan edo bide hori ez da hartzen. Eta, uste dugu bide hori irekitzea ez dala horren zaila eta merkatuak kristolango lekua dekola horretako, ez da? Hortaz gain, erabiltzaileek gero eta gehiago alako gauzak eskatzen dituzte. Gu geu, ez da? Produktu bat erostea soiezenean, ikusten baldin mauzu zerbait garbia dala edo jasangarria dala, gero eta garrantzi gehiago ematen diogu. Hasita jaten ditugunetatikan, baina baita arropa edo dana alakotan. Hori bai, produktu bat erosterakoan ikusten baituzu bi aukera, bat ekologikoa dana, edo garbia dana, edo jasangarria dana, baina ez duena ondo funtzionatzen. Eta albuan bat ez dana jasangarria, baina fin doiana, mundu guztiak fin doan hori erosiko du. Orduan, lekua dauka, baina erronka bada modu jasangarri hortan gauzak berdin egitea, ezta? Produktu berdinak lortzea, funtzionabilitate edo eta espezifikazio berdina dauzkaten produktuak lortzea, beste modu, ez dakit, garbiago, jasangarriago edo eta ez dakit, hobeago batetik abiatuta, ezta? Erronka horiei zuek ere heltzen diozue, alegia garatzen dituzue proiektuak, gerrazpanago ikaslek ere hainbat proiektu desberdin izan dituzue, azalpenen bat emango altzen igukete egindako proiektu hauen inguruan edo nondik sortzen zaizkizuen? Bale, gure ikasteko eredu hontan oinarritzea proiektutan, bai betiko ikasketa klasetan oinarritzean hau ez, eta azterketak eta bar, eta oan, nik Mondra honen zautu lehenengo aldiz, bertan proiektua itea zehara, baloketaro proiektu bat lantze deu, hasi ginen hasiera baten, proiektu motxak iten, eta oan, 3. urte arte proiektu luzeago batzuk ditugu esan duten ebaloketaro bat. Eta, da ikasteko beste modu bat, pixkat nolabait autonomo edo ez, ikaste deu proiektu horiek lantzen erdi gure kabuz, baina irakaslek guiatuta eta hola. Eta nik gogoratzen duten proiektuk batez bukaeran landu ditugunak, luzeo izan dialako eta ja pixkat errealo bezala ez, eta gogoratzen ditut, indeu bambuzko kuadroa duen bizikleta bat, surftabla bat, nukleo kartoizkoa duna, eta bada beste ikasteko modu bat, nik uste praktikoagoa, eta netzako oso berria ez, eta gustatu zait, eta praktikotasun handia ikusti dut ez. Aipatu dituzue hainbat proiektu bertan, izan bambuzko bizikleta, bertan izan genuen, bambuzko bizikleta egin zigun aditu bat, surfeko taula ere aipatu duzue, nondik ateratzen zaizkizue proiektu edo nolatan iristen zeate proiektu zehatzoiek itea zein da abia puntua? Hore, justo proiektuen planteamendua eta irakaslek ematen digute. Beraien ideia da, adibidez surftablarena Angelen ideia izan zen, eta berak landutako proiektu bat da, eta gero guri hori proposatzen digute, eta guk bide batetik edo bestetik proiektu hori aurrera eramaten dugu gure analiziak eta gure iritziaren arabera gauzatzuk edo beste batzuk egin ditugu. Proiektuak ez berdinak ateratzen dira, baina egia da proposamena ez dela gurea, irakaslena baizik. Eta nolakoa da prozesu hori? Zuek jasotzen duzue proposamena, proiektu bat egiteko proposamena, baina ze prozesu dauka garatze horrek? Gu proiektu hauek talderan egiten ditugu, adibidez, Mikeltani talde berdinan egon ginen surftaularen proiektu horretan, eta irakaslek proposatukoa izan zen, egin behar genuela surftaula bat, baina pixka sostenibleagoa, ez? Gaur egungo surftaulek ez dutelako puntu sostenible hori edo gero birziklatzeko. Eta proposatu ziguten hori, nukleoa adibidez kartoizkoa izatea,
bai kartoia arina delako eta gero hori birziklatzeko erresago izango delako. Eta hortik aurrera gu ja analisi hori egin genuen, kartoia ondo edo gaizki funtzionatuko zuen, zergatik, analisi batzuk bere bizitzaren inguruan, surf taularen inguruan, eta baita gero adibidez surf taulek kanpotik beirazuntza dute. Eta baita horren analisia egin genuen zenbat kapa, zergatik beirazuntza eta ez adibidez fibra natural bat, eta analisi hori egin genuen, hori fabrikatu, eta kontxa hondartzan probatu egin genuen. Egin zenuten, surfeko taula Bai, dena fabrikatu genuen. Fisikoa izan zen. Hori da. Eta nolako emaitza izan zuen? Ondo egia esan, baina egia da uretan sartu genunean, ez dakit edo kolpe batengatik edo kilak, kila dira aletak, surfen taulak duten aleta horiek, mugitu zen edo, eta ura sartu egin zen. Baina, hori etorkizunerako edo aldatu ezakegu, ez? Eta beste modu batean egin. Hori da, proiektu batek beti izango ditu, non hobeto erakusten dituzuten alderdiak. Kasu konkretu honetan, adibidez, surfeko taula bat egiten duzue, baina helburua bada kartoia beste aplikazio batzuetara bideratzea, edo lantzen dituzuen materialak beste aplikazio batzuk izan ditzaketela uste duzue? Nik erantzun gotzu horren inguruko zerbait. Gure helburutariko bada, gazte hauek, etorkizunean horre enprestan ibiliko direzan hauek, ez datela eukin buruan bakarrikan betiko materialak, ez da, aluminioa, altzairua eta kitxo, eta horrekin da nengo dugu. Horrekin nengo dugu kotxea, bizikletak, eskaitak, abioiak eta dana. Hori ondo dau, eta hori beharrezkoa da eta ezinbestekoa da askotan, baina enpresa askok ahaztu egiten dituzte, askoz garbiak diren beste material batzuk, zeintzuk berdin funtzionatu dezaketen, ez da? Orduan, lehen Mikele komentatzen zuena, bambuzko bizikleta bat. Baia da, helburua zen momentu horretan bambuzko bizikleta bat egitea. Baina guk benetan bilatzen dugun helburua da, beraiek ulertu esatela, bambua material on bat izan daitekela gauza askotarako, bere propietateak ulertzea, de hecho, bizikleta da, azkenian lortzen dozuna, ez da, pixkat emaitza. Baina bidetikan, entzaio pila bat imar dituzu, bambu asko apurtu behar dozu, mekanizatu behar dozu, eta bidetikan zoaz ikasten, hemen gauza asko egin daitezke material honekin. Kasu honetan, bizikleta bat eskatu dikute, baina beste kasu batzutan, beste zerbait ingin ezake. Kartoiekin gauza berdina gertatzen zitzaigun. Produktua surftaula bat aukeratu ginen, azkenian politxa galako, ez da, lagunekin geratzen zarenean, zetan zabiltza unibertsitatean, surftaula bat egiten, ke guai. Zetan zabiltza unibertsitatean prentza bat prestatzen. Berdina ikasiko zu, baina aspertu ingo zea. Orduan, helburutariko bat zan, baita hoxe, ez da, surftaulek barrutik daukate foam edo eta espuma modukoiek ordezkatzea kartoiakin, eta bizka beraien buruan sartzea, alako beste material alternatibo batzuk be egon daitezkela, ez da? Izatez, Maiterrek esan duen, ez da, proiektu batzutan guk esaten digu iei zer egin, ze guk nahi duguna da produktu batera heltzea, da. Denda batean saltu daiteken produktu batera heltzea. Eta horretako ez dekote denbora asko, hortaz askari behar dute. Eta, horretikan batzutan hasiera oso mugatuta daukate. Eta, surf taula bat egin baztu da guk esan genien, eta gainera kartoia aukeratu behar zutela guk esan genien. Aurretikan aztertu ginen, igual kartoia beharrean plastikoak egin genezake, ze bada osalako kasua baita. Baina egon ginen pixkat, jasangarritasuna aztertzen, plastiko bidezko nukleo bat egiteak ze suposatzen zuen, edo injekzio bitartez egiten dozu, edo 3D impresore bitartez egiten dozu, zenbat inditzakezu egunean, plastiko hori birziklatu daiteke, edo birziklatuta lortu dezakegu, edo ez. Eta ikusten ginen, kartoi askoz jasangarria badala. Hori beraik ikusi dute. Non aplikatuko dute? Ez dakigu, agian inoiz ez dute aplikatuko beraien bizitzan. Ez dakigu, baina ziur gaude behintzat hori buruan geratu zaiela eta norbaitek etorkizunean produktun baten edo eta egiten duen lanian hori buruan eukingo duela, ez da? Ez dakit helburua lortuko dugun edo, baina mitzat hori da nahi duguna. Lantzea bada zerbait. Bai. Bideo horretatik segita, industria
posible izango litzake industria jasangarri bat. Euskal Herrian pisu handia dauka, aipatu dituzulen ohiko materialak ere, altzairuak eta bar, jasangarriago egin algenezake euskal industria. Jo, galdera zaila, ota duzuna hor. Bueno, hobetzeko aukera beti egongo, eta nik uste oan ez dela aukera bat, ja, igual behar bat bihurtzen dana aidala, eta etorkizunean, ja, gehiago da gauzak zentratzen inguru giro ikuspuntu batea, baino, funtzionalare bai, orduan, nik uste inguru giro inpaktu guzti hau dana, ja, oan asko behiatzen dan gauza bat dela, de hecho, legeak eta ja badatozti, hori obligatuko benak edo zerbait bideratuko benak, eta nik uste aukera baino gehiago behar bat dela. Oan, ja pixkat gehiago hastia hontan behiratzen, aukera berrik planteatzen, eta, posible da ja aplikatzen hasi, gutxinaka. Hor, aukera asko daoz. Igual, arazotariko bada, askotan jasangarria zer dan, ez daukagula oso argi, ez da? Eta produktu bakoitzak edo eta industri bakoitzak bere xetasunak dauzka. Kaletikan, edo tabernetan, edo lagun artean, edo sare sozialetan, alako badaoz bogan lau bostitz, eta birziklapena, eta ekonomia zirkularra, eta alako kontuk, eta ondo daude, eta berain arrazoia badute, baina, ez dakit, egoera bakoitzak beria dauka. Gure inguruan, batez Euskal Herrian, alako industria oso potente batzuk badaude, mundu mailan topean dabiltzan horiek, astensoriak egiten dituzten enpresa dauzkagu, edo eta autobusak egiten dituzten top batzuk badaude, trenak edo analakoak, ez da. Horrek erabiltzen duten material kantitatea, energia kantitatea ikaragarria da. Hor, 2% aurrezpen bat lortzen dozunean, guk gure etxean sortu dezakegun edozein hobekuntza, baina asko hobea da, ez da. Askotan, niri txikitatik esan digate, eta ziur zuei esan dutzuela, ez da. Itzali argiak, ez dakiz zaiten dozunean, itzali hauxe edo kendu bestia. Horrekin aurrezten duguna, aurrezpen bada, eta egin behar dugu, eta danok parte hartu behar dugu. Baina kontuan eukin, gure inguruko enpresa batzuk daukaten elektrizitatean faktura 10 milioi eurotakoa dela. Hor, 2% hobekuntza bat kristona dela. Ikaragarria da, bai ekonomikoki, baina baita batez ere, ingurugeri hori dagokionien, ez da. Aukera pila bat daude, baina pila bat, bakarrikan jakin behar da zer egin eta nun egin, eta zelan lortu bide hori. Beraz, zuen prozesuetan, materialak aztertzerako orduan, bai jasangarritasunari begiratzen diozue, aurrezpen horri, baina aurrezpen energetikoari ere arreta jartzen diozue? Bai, jasangarritasunak arlo ezberdinetan eragite du, ez? Danok ezagutzen duen, karbono dioksido emisio hauek, ez? Eta, baina, esan detena da, ingurugiro inpaktuan neurtzeko arlo ezberdina daudela, eta bat izango ditzake, energia aurrezpena, uran azidifikatu esatuna. Orduan, zea ezberdina daude, arlo ezberdina daude, nun aldan hobetu, eta ingurugiroko inpaktu hori murriztu. Eta, bat izan ditzake, energia aurrezpen bat, eta, Eta gure kasuan, proiektuak egiten ditugunean, baita hori analizatzen dugu. Guk surf taulan ikusi genuen, egia dela, kartoizkoa eginik, murriztu genuela bai energia, bai karbono aztarna, eta hori, horren atzetik baita klasean emandakoak ikusi ditugu, aztertu ditugu, eta jaitsi direla zifrak. Bai, de hecho, honi buruz nabil, baina zuek bota zinuten taulan, egindako kalkuluen arabera, nukleoi dagokionean, karbono aztarna 67an jaisten zen. Hori dakit zedula gitzi berriz bebiretu dut bideoan. Ez pentsa egunero nabilela datu hori buruan daukadala. Baina gogoratzen dut, uran daukan eragina ere neurtu zeinutela, energia kontsumoa noski, hortaz, hau da, arlo asko daude. Gaur egun pixkat bogan da ona, karbono aztarna da, eta egia da, horrek bere garrantzia baduka, baina ez da bakarra, badauz beste arlo batzuk, eta gut danei egiten digu jaramon. De hecho, goratzen du justo proiektu hortan, zenekoten irakasgabe parte hartzen zuna, airearen eta uraren tratamenduan ingurukoa.
bueno, gauza guzti ematen zaie begiratxo bat. Agian ez nahi bezain sakona, edo ez dakogu denbora danetarikan egiteko, baina, bueno, horri biltzen gara. Material jasangarriak landu eta aplikatzeko orduan ze erronka aurre ikusten dituzu edo, hoien aplikazioan ze erronka daudela iruditzen zaizue? Bueno, gauza asko direz, bereik esango dizu eta igual alde teknikotan ze aurkitu duten, ni pixka merkatu ikuspuntutikan, bi gauza esango, alde batetikan hornitzaileak, askotan esan dugu, erabili behar dugu lehen komentatakoa, zuntz batzuk pixka garbiagoak direzenak. Bale, eta nun lortzen ditut, edo nork egiten ditu, edo zuntz horiek ekarri behar baditut, Singapurreko ez dakize partetikan horrek ze implikatzen du. Geuk adibidez, garraioak zedakarren ere aztertzen dugu. Beti ere, noski, hobeto da hemen bertan ekoizten baditugu material horiek, baina, bueno, horrek badeko bere kostua, eta, bueno, ez da horren erreza, ezta? Hori alde batetikan, eta bestetikan lehen esan dakoa. Produktua, lortzen duzun produktua berdin izan behar du. Piskat txarragoa baldin bada, jasangarriagoa izanagatekan inork ez dutzu erosiko. Hori merkatu aldetikan. Barrotikan, bueno, bere kontakotzua ber ze aurkitu duten. Bueno, nik uste gauza zain hasia dela. Betidanik existituan zerbait, eta igual bizitza osoa iten dijoa modu batea ez, eta hori hartu eta justu oso diferentian zerbait aurkeztia edo okurritzia. Izan ditzake, bizikleta bat ez, izan du bizitza guztin, han aluminio ziten nahi dira urte pila batetan, hasi dira karbonozko kuadroak iten daula, eta kolpetikan bambu bat sartzia hor, hasieran zentzua ez daka ez, edo hau okurritzia oso zaila da ez, baina, inberdezu betidanik anidan zerbait astu eta hori planteatzen hasi zerrek balio esaken hemen, eta hori da nire ustez erronka handiena, eta horrekin batea datorrena da, betidaniko zerbait hausi eta gaina funtzionatzia ez. Angelek esan duna, pixka okerro badima eta naizta jasangarria izan, jendeak betikoa egutziko jo. Orduan, erronka handia iruditzen zait, aldaketa hori positiboa izatea, eta, betikoa hobia izatea ere bai bilatzea, aukera gutxi ikustea hasiera baten, da gero jutesea deskubritzen badaudela, eta ez dakit, Keiko esango nuke, zurek zeuk gortzen badima duzue, hor bambuzko bizikleta horren arira, ziurren hau zuek pentsau zinutela, gore bizikletak akaba da, baina ikusi zinutenean 10 eskailera jaisten, tipo bat horren gainean montauta, eta ondo aguantauzula, eta inolako etzera sufritu, orduan azten zea pentsetan, ez da, gian, guk lortu baldin badugu hause jabete terdian, hause pixka dekanora gehiagokin iniz geho, ze? Hor ikastezu ez, hor ikustezu ostras, funtzionatzeu, orduan hartuta gatzesea hasiera baten, edo berdina tablakin. Nik esaten un kartoi bat sartezu hor, eta joder, noa egoaz ez, si kartoia kajakiteko da, o lo que sea, baina, ikustezu funtzionatzeula, eta guri sorpresatik harrapatzegu askotan. Eta, holako sorpresakin ataz dira soluzioak, ez? Eta gainera, zurtola polita geratu zen. Bai, estetiko gatzea gaina, orduan. Itxuroso. Horrek ere badu. Mila esker, Irukote. Zerbait gehitzeko gogoz edo gehatu zeaten, mikro irekita uzten dizuegu. Ez, bakarrikan esan, gure ateak beti irekita dauzela, eta oso zaila egiten duguna asaltzia, baina jendia bertara juten dana eta ikusten ditunean gure prototipoak zentzu desan, eta urtetan zehar egin ditugu ideia ezberdina, badaukagu itxasoan plastikoa jasatzeko alako invento txikitxo bat, patineteak egin izan ditugu, snowboardak egin izan ditugu, eta ikusten dozunean ze lortu daiteken, eta zeinen kalidade hona daukan, eta zelan 18 eta 20 urte bitarteko jendeak beraien kabuz egiten dutela, askoso beto ikusten dara, ez da, beraiek hauin baldin badezakete, enpresa handi batek zer ezin dezakin egin, ez da. Hauxe. Mila esker, segi material berriak edo jasangarriak lantzen ekologian ikuspuntutik, eta seguraski izango degula zuen berri. Espero.